Fiesta en nuestra habitación. ¿Y esto cómo lo vamos a pagar? Pues currando, ya está. Yo he echado mucho de menos a los niños. Y ellos a ti también. Yo en 2 semanas tengo un permiso. Son 2 días, pero si quieres aprovechar para hacer algo. ¿Qué pasa? ¿Me estás siguiendo o qué? ¿Yo? No, me estás siguiendo tú. Estáis todo el día aplaudiendo cada vez que entro. Porque somos los primeros hoy, ¿no? Claro. Exacto. Perdón. Gracias. Vamos a empezar con la rueda de prensa. Hasiko gara Egun on prentsaurrekoarekin. Eta ongi etorriak Donostia Zinemaliko prentsaurreko honetara. Hola, buenos días y bienvenidas y bienvenidos a todos a la rueda de prensa de Girasoles Silvestres. Girasole Silvestresen prentsaurrekoa dugu aurkeztuko ditut ondoan ditugun pertsonak, Para mailan, hacer la rueda de prensa de la prentsaurrekoa egin película, ahal de izateko. derecha a izquierda, Eskuinetik Antonio Chavarrías, ezkerrera Antonio actor, Chavarrias ekoizlea, Barbara Diez productora, gioilaria eta Manolo Solo, ekoizlea, Manolo actor, Solo antzezlea, Luis Lluís Márquez, Márquez antzezlea, Oriol Oriol Pla, Pla Jaime antzezlea, Rosales, Jaime director, Rosales zuzendaria, Ana Ana Castillo, Castillo antzezlea, Kim Ávila antzezlea, Carolina Juste antzezlea eta Adolfo Blanco banatzailea eta ekoizlea. Sí. Hau maila duguna. Voy a lanzaros una primera pregunta. Lehen galdera bat Vamos egingo levantando las dut manos eta y gero quería eskuak altxa preguntarle a eta Jaime, egingo ditugu. que no es Jaimeri la galdetu San Sebastián nahi del nioke, 2008, ez dela Tiro en la cabeza, 2008 a pesar de que Jaime sus películas se han podido hemen ver egon en zinemaldian, muchas tiro la ocasiones kabezarekin desde, zinemaldian, baina ikusi verla, izan dugu cómo es la mei vuelta a la Inespen competición oficial de San Perla, Sebastián como es de los volver a... Silvestres. Nola da, bueltatzea zinemaldira Girasole Silvestresekin. Ba, oso gustora sentitzen naiz, hemen, zinemaldian, oso pozik nago berriz ere hemen egoteaz, eta zinemaldia uste dut, plataforma ezin hobea dela filmei laguntzeko, eta gainera temperatura hartzeko. Nola erreakzionatzen duen lehen publikoak, naiz eta publiko profesionala izan, beti ere berezi xamarra da, hala ere, ikusteko ere prentsak nola erantzuten duen, eta ohore handia da, privilegio handia da hemen egotea, eta oso pozik gaude hemen egoteaz, ba, aukera hau eman diguzuelako. Kaixo egunon, hemen, lehenik eta behin mila esker filmagatik, zorionak, galdetu nahi nioke zuzendariari errepartuari buruz. Nola izan zen kastina, eta gero ere jakin nahi nuke ea improvisazio graduren bat egon zen eszenetan, edo ea dena entxegatu zenuten, edo nola izan zen estena bateratu horien antolaketa. Bueno, lehenengo zatia nik erantzungo dizut, eta antzezleek gainerakoa kontatuko dizute. Castingarentzat hasi nintzen, ba, aukeratuz antzezle aingura bat. Hau da, jadanik lan egin dudana, eta horrek uzten dit probak egiten, aukera berriak proba egiten, ikusteko ondora funtzionatzen duten, nik erabiltzen ditudan teknikekin. Kasu honetan, antzezle aingura nire eskuinean dagoen jaun hau da. Nirekin lan egin zuen Petra filman, eta ni oso unkituta galditu nintzen berarekin, oso impresionatuta. Naiz eta nahiko gaztea izan, bueno, gazteagoan nire ondoan. Eta oso ondoran egiten zuen, eta berela pentsatu nuen, ba, izan zitekeela bera pertsonaia Oskar egiteko, eta nire antzezlea ingura izan zitekeela. Gainerakoak ezagutuz joan nintzen, egia esan lehen topaketa Anarekin izugarria izan zen. Uste dut jadanik bazuela freskotasun hori, naturaltasun hori, eta aldi berean konturatu nintzen arku zabala nuela, ze praktikatu genuen estena batean, ba, pozetik tentsiora igarotzen zen. Eta horrela pixkanaka, joan ginen mundu guztia sartzen, eta Oriolekin probatzen, eta hementxe nago, eta oso pozik nago egia esan erreparto honetaz. Edo zeinek erantzun dezake, esateko nola erabili dugun teknika, edo nola edo improvisatu dugun, bueno, kaixo,
Creo recordar que gogoratzen du denez, un proceso de ensayos, yo entsegu prozesu bat egon zen. Nik astebeteko entsegua izan nuen mutil bakoitzarekin. sobre guión, Hor gidoi gainean ikusten joaten ginen eszenak, egituratzen, gauza berriak sortzen ziren. Jaimek du lan egiteko modu nahiko interesgarria. Zeinan bapatean estena irakurtzen duzu, gero ez duzu irakurtzen, gero improvisatzen duzu, gero berriro testura itzultzen zara. Eta entsegu horietatik sortu genituen ja sekuentziak zute jarrita. Baiz eta margina bat egon, baina prest geunden jadanik entseguaren ondoren. Horrela izan zen ez, Jaime? Bueno, zerbait esango dut eta gero hori emango diogu hitza. Entsegu prozesuan zehar, ni behin erdibidean nengoela, erabaki nuen zatetxo batzuk filmatzea. Gero gogoratzen naiz, non dago Barbara, gero Barbararekin ikusi genuen, eta Barbarak esan zidan zerbait, benetan, ez da nik sentitu ondo dator norbaitek esatea. Uste dut denak oso ondo daudela, eta hala ere uste dut Oriol oso ondo dagoela, eta oso antzez leona dela, ez dela pertsonaia. Horrek, alarma ukitu bat eman zian. Alarma ukitu bat. Eta komentatu nion, Oriol eta esan nion, nik uste dut zerbait egin behar dugula, zerbait gehiago landu behar dugula, ze pertsonaia landu egin behar dugu. Eta egun batzuetan, tentsio bateko izan genuen, beldurra, ziurtasunik eza. Ni beti saiatzen naiz, konfiantza ematen irantzezilei, baina seguru nago, egingo duzula, baina benetan nahi nintzen pentsatzen, enekien lortuko genuen edo ez, baina gauza da, beti itxura egin behar duzula, zure buruan konfiantza duzula, eta bestengan, baina eskotan zalantzaz josirik egoten gara. Horla lan egin genuen, eta Oriol, aurkezpen zoragarria egin didazu, eskerrik asko. Nire bizitzaren aldi ikaragarri honen ondoren, bai, zer nahi duzu esatea? Prozesua. Jaimek lan egiten du leku politi batetik, Petratik. Antzezlea ez da pertsonaiara hurbiltzen, baizik eta pertsonaia hurbiltzen dizut zuri antzezleari begi kliniko bat du, bisturi begia du, gogoratzen naiz Petraren entsegu bat. Nola ez dizuen gidoia uzten, esaten dizu gordezazu, eta hasi ginen Brendemulekin entsegua egiten, eta gogoratzen naiz, orduan entzun nuiola lehen aldiz antzezle bat izaten eszenan sartu egin zarela, ez dizu testu tresnak uzten, eta uzten dizu zuk egiten eszena bestearekin eta tentsatu egiten ditu antzezleak eta lan egiten duzu zuzaren horretatik. Ez du eraikitzea nahi pertsonaia honetan, esan genuen, hemen zerbait eraiki behar da, eta nik esan nion, noski, Jaime, baina nik badakit, bilatuko duguna komplikatua da, ze oso urruti joango gara, baina ezin diogu uko egin leku horretatik lan egiteari. Beraz, oso lan geldoa egin genuen, antsietate pixkat sortu zigun, nik esaten nuen ez baina egia zen. Baina baritzen zitzaizun, bai. Eta aukera ematea tentsiotik ere ez da oso egokia, erlajatziotik eta persistentziatik hobeto lortu genuen, entsegu horretan, mai bat hautsi genuen, esan genuen lortu dugu. Eta gero ni gogoratzen naiz, entseguen prozesuan, benetan bildurra sentitu nuela norbaitengatik, eta behin batean, entsegua egin genuen, ez dakit Juisekin izan zen, ez dakit berak sentitu zuen zen, ni beti saiatzen naiz egiten, arazo bat dagoenean ez dagoela, baina, berbada berdin nabaritzen da. Baina eszena hori Juisekin egin genuen, ensegatu genuen, beren borroka horretan, eta, Oriol sartu zen antzez lehen roi horretan, bere pertsonei eta sartzen direnak, atope. Eta gainera oso indartsu zegoen, oso katxa, oso soion betean zegoen, eta ni oso aserre zegoen, bere honetik aterata.
Eta nik egia esan, ez dakitzuk nola sentitu zenuen, baina nik uste nuen, ni erdian jarriz geho, jo egingo ninduela, ni bai. Beraz, sekula ez zait pasatu. Beraz, nahiko desatsegina izan zen gero, filmaketan, bueno, tipo oso majoa da, gazte hau jatorra da. Ez dakit beldurra izan zenuen, bueno, egia da, nahiko jebia izan zela, nik esan nuen, hau benetan doa. Baina estena eta ondoren besarkatu ninduen eta muixo eman zidan, eta santzian barkatu, bai, bueno, denak ondo gaude, ez zer gertatu, baina, bai, jo, bai, lan egiteko modu bat duzu, asko sartzen zarela pertsonaian, eta momentu batzuetan bildur pixka bat ematen zuen, bai, eta, baina, oso jatorra da. Gero gogoratzen naiz, gogoratzen dana, Oriole Negar, ez da, zela, bueno, nahikoa da. Hau da, lehen aldia da, atal ofizialean. Bueno, Negar ezoten kasi zen, ze hori izan zen, borrokaren ondoko esena horretan, eta berak nahi zuen Anaren bizitzatik bazio joan, eta gainera filmetik ere bazio joan. Eta, bueno, egundoko negarrak bota zituen, sekula nuen ikusi igoera horretan. Baina nik uste gauzaiok onak direla. Bai, egia da. Nik koina hori egiten dut, baina egia da. Azkenean, lotura bat, Anarekin oso ondo modatu ginen hasiera bertatik, lehen minututik, hizkera oso antzeko hitz egiten genuen, eta eszenak gehienak inprobisatuak dira. Behar bada komplikatuena da azkeneko hori, hor azkeneko saltza horretan iskanbilan. Nik edozein tokitatik aterako nintzen ere Anak erantzungo zidan, berak bazekien nik erantzungo nuela, eta horrek, batean asmatu genuen, eta Jaimek utzi egin gintuen aurrera egiten, hartu genituen meandro guztiak, baina bagenekien ibaian bokatuko genuela. Improvisazio irekia da, baina mugak garbi daude. Ez gara oso urruti joango, badakigu noraino joan gaitezken. Ana eta biok dramaturgikoki antzezek isa badakigu nondik ezin dugun despistatu eta saiestu egin genuen. Eta ondorioz gauza oso politak gertatu ziren. Ze zuk ere utzi egiten duzulako, Jaime. Ikusten ze ondo hitz egiten dudan zuri buruz? Bueno, galderak egin dezatela, ze bestela. Pero lo haré. Vamos. Hola. Kaixo, Enhorabuena por la película. zorionak filmagatik. Mi pregunta es para el director. Nire galdera da zuzendariarentzat, baina erantzun nahi duenarentzat. Zerbaitek harritu nau filman. Protagonista ez da tratu txarraren filmetan gertatzen dena askotan, batak beste barkatzen dira etengabe, bera isolatu egiten da. Hau da, tratu txarra dagoen bakoitzean, joan egiten da, deitzen du poliziari eta bukatu da. Eta hori oso garrantzitsua eritzen zaita agertaraztea, ze aukera badago, beti hori egiteko. Beti horrela izan da gidoian, edo uneren baten aldatu zen, eta zergatik. Bueno, nik zerbait ikasi badut, hau da, film honetan ikasi badut zerbait izan da. Norbaitek galdetzen zidanean zerbait, filmatzeaz, kamerari buruz, eta nola egiten dugu hau, nik esaten nien, eta zuk nola egingo zenuke, eta horrek erantzun egoki bat ematen zuen beti, bestearekiko. Beraz, beti ies egite hori aprobetxatu behar zen dut. Eta orduan, orain, Barbara izango diot erantzuteko. Bai, ez, uste dut, bai, hasiera bertatik dago, nahiko nahita eginda dago hori. Eta gaineran ikuste dut elipsiarekin ere zer ikusia duela, elipsi markatuak daude, oso jauzi fuerteak daude, gauza asko galdu egiten dituzu. Ze nik uste dut hor beti gelditzen dela, ze gertatzen da zehazki hor, ze poliziari ditzen dionean, gainerako momentuetan, ez dakizu oso ondo zer egin duen. Bapatean autobus bat hartzen du, ez dakigu zer gertatzen den, imaginatu egiten duzu. Beraz, uste dut elipsi horiek tarte bat uzten dutela. Ez duzu uste? Bai, eta gero, niretzat oso garrantzitsua zen, biktimismoa saiestea. Hau da, hortik doa zure galdera, ez?
Juliaren pertsonaia oso fuertea da, eta oso gogor egiten die bere bizitzako momentu zailei, baina kolpe bakoitzean biktimizatu ordez berehala konponbide berri bat bilatzen ari da. Konponbide berri bat basate baterako Melillara joatea, agian oker bat da, oker partzial bat, hutsegite partzial bat da, ze ez da ondo bukatzen, baina berak erabakitzen du eta etengabe nahi duena pertsonaia aktiboa da, eta gainera uste dut inteligentea dela, ikasi egiten duelako. Filmaren amaieran ikusiko genu bukatzen duela hasierako gizonaren antzeko batekin, gizon tipologia ia arkaiko bat duena, beste garai batekoa, uste dut orduan hori egingo balu, inteligentziarik eza erakutsiko luke, baina bilatzen du beste pertsona bat, beste gizon mota bat, nola esango nuke, gizon feminizatuago bat, modernoago bat, hau da, integratu egin duena, garrantzitsua dela, bere bizitzan lagundu egin behar duela aurrez arduratzea, eta lagundu egingo duena etxeko lanak egiten, eta gainera bere espazioaren denbora bat erabiltzen duena berari laguntzeko, eta gainera bere laguntzere jaso dezake, beraz gizon mota hori, Luisek egiten duena, uste dut gizon modernoago bat dela. Oskarrek egiten duena, baina horrek esaten du ez dagoela Oskarrek munduan, beteta dago, Oskarrez beteta dago. Baina gauza batek atentzio ditu izan dit, beti ze emakumei iruditzen zaie oso erakargarria, nik bat ditut lagun batzuko pixkatorakoak direnak, eta ehundeko arrakasta izaten dute, baina etikoki normalagoak direnak beti gutxiago ligatu dugu, eta baina transitori peruzera gizon mota hori dago gaituta familia bat sortzeko, eta azkenean berak eramaten du neska filman, Hollywoodeko filma batean bezala, neska berak eramaten du azkenak, eta gogoratzen naiz, nik esaten nuen hori, Orioli egundoko erneatzea eragiten zien hori, eta Luis etortzen zenean, eta nik ikusten nuen elkarrek hitz egiten zutela, baina azkenean berarekin doa, ez? Hau da gauza primitibo bat, ikaragarri aserratu nintzen. Egun hartan, entsegu horretan, lehen komentatu duguna ematen zuen, indarkeria egun hortan, hor arkitu genuen pertsonaia horren polaritatea, eta bere erreakzioa indarkeriazkoa. Baina, harrigarria bada ere, zeloen munduan, eta irudi hiperboliko horretan, hau da, tipo hori, eta hor arkitu genuen, min hori beak erreakzionatzen du esanez hori zer da. Gero bat zegoen gauza bat oso divertigarria eta oso komikoa. Oriol zegoen hain sartuta pertsonaia horretan, makarrak, txuloietan, eta setean egoten ditzen denbora guztian. Ni esaten zian, bakian, ezpergarri utxa zara, esaten zian, eta benetan hor zegoen denbora guztian, antzesleak dira. Zorionak filmagatik, esperientzia sensorial nahiko fuertea da. Eta galdetu nahiko nizuke Jaime zein den ideia aingura film horretan. Eta egia esan maskulinitate katalogo, zer ikusi handia du politikoarekin, ez? Nik uste dut azkenean klase sozialean, burgesa feminizatu da, eta maskulinitate ahul bat baino gehiago, horri erantzungo diozu mesedez, eta gero, Ana da pertsonaia ikaragarria, berantzezpena, hau da, nola ikusten duzuzuk amatasuna zure garaian? Ze noski,
ama gazte horiek pixkataldi dietakoak, ze harreman izan duzu haiekin, ze iritzi duzu haiei buruz, nondik elikatu zara, erantzun godunik lehenbizi? Bai, ze gogoak dituzu, bai. ¿Cómo veo yo la maternidad? Nola ikusten dudanik amatasuna? Ba, nik uste du pertsonaian nahi gabe nik oso hurbil sentitu izan du zerbait. Amak ez ama mental handi batekin, aurrera jarraitu nahi dituenak beren seme alabengatik, badira ama batzuk bere beharrak alde batera guztien dituzenak eta beren desirak bakarri daudelako, eta aurrera egin barutelako, nola ala, oso ama borrokalariak dira, eta azkenean ama horiek oso gazteak dira, bizi dira oso sistema patriarkal batean, maskulinitate oso toksikoak dituenak inguruan, ez dutenak beste ezerik ezagutzen, eta nahi duten alduten moduan nabigatzen dute itsaso zail horietatik. Ni auzo horretakoa naiz. Obarrisen garbatu genuen, ni hor hasi nintzen. Eta hor, ni beti sentitu izan dut hori ez, nire familiako emakumeak, nik ezagutzen ditudan emakumeak, ama oso gazteak, eta lan egiten dutenak buru belarri, umeak azten dituzte alduten egiten duten. Nik uste dut amatasuna, nik duela bostutatik honea askoz ere amatasun feministagoa ulertzen ari naiz orain, nien nintzen horrela hazi. Eta, dekonstrukzio bat izaten ari da momentu honetan niretzat. Prozesu bat, bai. Eta, niri dagokianez, niri interesatzen zitzaidan erakustea gure bizitza sentimentalean bikotekide oso desberdinak izan ditugula. Hau da, nik uste dut horrek zer ikusia duela gure ikaskuntza behar horrekin. Naiz eta ez den esaten, askotan hitz egiten da ogibide bat ikasteaz, baina bai dago ere ikaste bat maitasunean. Eta beraz, ikaskuntza hori esperientziaren bitartez egiten dugu beste ikaskuntzetan bezala. Probatzen ditugu gauzak eta pertsonak desberdinak. Behar bada, une jakin batean badago pertsona mota bat, asko erakartzen gaituena, eta ondorioak aterako ditugu pertsona horretatik. Zerbaitek utxe egin du, bilatuko dugu beste pertsona bat. Hau da, variazio horrek interesatzen induen. Gero gainera, hiru tipologia hauetan, hiru psikologia hauetan, gizon mota horietan, badago gizon bat primitiboagoa, gizon bat hor erdian, ezaugarri batzuetan evoluzionatuagoa dagoena, baina puntu batean dago non ezin izan du ondo asumitu erantzukizunak. Saiatu egiten da benetan, eta berarentzat ez da nahikoa ere. Baina azkenean, iristen da gizon bat, bai, feminizatuagoa behar bada, modernoagoa, evoluzionatuagoa, eta bai, berak erantzukizunak bere gain hartzen ditu, eta ondorioak ere bai. Pixka bat gehiago. Eta gero, beste ideia bat interesatzen zitzaidan esploratzea harremanetan. Normalean, harremanak hasten direnean, maite bintzean, dinamika zentripeta bat du. Hau da, hurbiltzen ari gara, bata bestearen gana, hor badago enamoratze aldi hori. Badago une jakin bat, non dinamika zentripeta hori pausatu egiten da, gelditu egiten da, eta hasten da dinamika zentrifugo bat. Eta horrek banantziak ekartzen ditu, ziurtasunik eza, beraz ni erabat sinetxitan nago, dinamika zentrifuga hori, harreman batek iraundezan denboran, bietako batek urrats bat eman behar du. Eta urrats hori ez da erraza. Ze bat ari dazu izorratzen, eta didena baten ari naiz, eta gainera hau, eta sekula ez da nahikoa, eta besteari gauza bera gertuko zaio. Eta hor pixkanaka aldenduz goaz. Eta irutu zitzaien oso polita zela, historia honetan, batez ere, maskulinitate historia hauetan, baina beti ere emakume baten ikuspegitik ikusita, urrats hori
pertsonaia maskulino batek ematea. Hau da, ja, ematen duenean denak goiti bera eroriko dela, gelitu egiten da, gogoeta egiten du, urratz bat ematen du emakumearen gana, eta hori emakumeak hartzen du, eta handik aurrera dinamika zentripeta bat sortzen du berriro. Eta bueno, ideia horiek beti familiaren inguruan biltzen dira, harremanetan, seme-alaben inguruan, nola sartu seme-alabak harreman batean. Eta gero uste dut, bakoitzak, uste dut filmak politak direla, bakoitzak bere biografiatik zerbait ematen dionean. Hau da, bada biografia, norbaiten biografian zerbait, eta ikusirik pantalla batean, uzten dit, gogoeta egiten, modu kritiko batean. Hori da beti interesatu nagoena. Hemen, zorionak denoi, izugarri gustatu zait filma, gauza bere sentitzen ari nintzen, oso identifikatuta sentu naiz pertsonaiarekin. Oriolek bildur handia eman zian, uste nun pertsonaje hori edozin momentutan agertuko zela, eskerraketan agertu. Batez ere galdetu nahi dut, aitaren pertsonaiak atentzioa deitzen dit. Ez duela esku hartzen, hau da pasibotasun batean dago, gertatzen ari den guztiaren aurrean. Alde batetik eskerronekoa da, presio hori zeukitzea alabak, baina atentzioa deitzen dit, eta gustatuko litzateke pixka bat gehiago jakitea horri buruz. Manolo? Bai, niri ere atentzioa deitzen dit. Como persona. Pertsona gisa, ikusle gisa nik ez du filma ikusi. Hau da, ez dakit zehazki zeintzuk diren klabeak. Pasibotasun hori ez dakit nondik datorren, esku hartze hori nondik datorren, ez hartze horren nondik datorren, baina nik nire lekuko posizioa egin dezaket. Jaime, ez dizu zehazki esaten, zuzendari gisa, edo ez dizu markatzen zehazki, edo ebentzat nire kasuan, zein den pertsonaiaren backgrounda, izan ere, entseguak, batez ere Anarekin eta Karolinarekin, nire bi alabekin, bakoitza ama desberdin batetik, ordura arte nuen informazio hori, ez duen informazio gehiago, oso ondo egon ziren, eta lagundu zidaten pixka bat jokatzen, nondik jo. Baina Oriolek esan duen bezala, nigandik zer balio zuen pertsonaiarentzat, nire energiatik, eta gero nire kidekin egotea, eta pixka bat ematea jasotzen nuena ere bai. Baina nik ditut, nik nire suposizioa ditut. Ikusteko zer gertatzen den hemen eta aurrekotan. Hau da, zergatik ez den ausartzen, pontifikatzen, edo sermoiak ez dituen ematen, edo aholkuak ez ditu ere ematen, aitak. Alabari hor blokeo bat du, argi begibistakoa da. Bai, pertsonaiari buruz gehiago daki berak, bai. Bai, ez, oinarrian, beti eraikitzen dugu aitaren pertsonaia bat, beti hor dagoena, ez? Hau da, ez da horren beste esatea zer egin behar duzun, baizik eta badakizu, erabakitzen duzula, beti babestu egingo zaitu. Eta esaten duzun guztian babestuko zaitu, beraz, hori indartzea zen. Bai, hori esan didate ere, bai, hori ahaztu zait esatea. Bai, pixka bat hortik doa gehiago, hau da, etzen sermoiak ematekoa baizik eta esaten diola barizu, oso inteligentea zara, badakizu zer egin behar duzun, amazara, baina gertatzen zaizula ni hor egongo naiz, eta uste dut hori eraiki egiten dela puntu horretatik. Egunon, jakin min bat dut. Zergatik horren beste tatuajea? Zer ikusirik du horrek? Hori galdera hona da. Izan ere une jakin batean tatuaje gehiago zuten eta hasi ginen pixka bakentzen. Hau da, nik pertsonaia batzuk ikusiak nituen, nik normalean gustatzen zait lan egitea errealitatea ikusten. Normalean
zergatik galdetzean zerbait, bada ikusi dudalako eta intentziotik harago, errealismotik kanpo. Beraz, ni begira egon nintzenean edo ikertzen edo argazkiak bilatzen pertsonaiaekiko konturatu nintzen tatuajeak ondo dijoakiola Oskarri. Hau da, tatuaia hori kartzelarioa zela. Nik ez dut lan egiten antzezekien bakarron, baina banuen gidoi bat, bera kartzelan erabilitakoa zela, eta zegoen sekuentzia bat, hau da, aizpen artean, aipatzen zuten, kartzelatek atera bertzuela, eta hortik dei egin ziolan, beraz, bakarran hori azaltzen du. Gero, gelditzen da pixka bat eliptikoa egia esan, baina niretzat justifikatu egiten du hori. Gero, militarrak ere, Melilan, konturatu nintzen, beste tatuaje mota bat zera zutela. Ez hain espetxe motakoa, politagoa, eta ez zuela gorputz oso hartzen ari gara, egongo da jendea tatuatua ez dagoena, eta militarrak tatuajere gabe. Baina hirugarrena, iruditzen zait argiago zegoen, etzela tatuatua. Azken batean filman kontatzen duzu, zinemak eskentzen dituen balidea bide guztietatik dramaturgia erabiltzen duzu, noski, baina jantziak ere bai, uste dut bilakaera bat ere kontatu dugula, adibidez Julian, nolakoa den hasierako jantzia, nola bilakatzen den, transizio hori heldutasun batera, eta jantziek ere bidaia hori egiten dute. Eta iruditzen zait, tipologia horietan, tatuaiek zerbait esan nahi zuten. Hau da, pertsona toksiko hori, inor ez dadila sarre tatuatua baldin badago, baina askoz ere markatuagoa zegoen tatuajeekin, eta azkeneko pertsonaia etikoa baitzegoen hain markatuta. Beraz, galderari erantzunez, batez ere, errealitatea hor dagoelako, baina bar dagoelako ere dramaturgiaren parte bat, uste entziguna tatuajeekin kontatzen. Bi galdera gehiago besterik ezin ditugu egin, paso emango dizuet. Buenos días. Egunon. Lo primero es que me gustaría felicitar a todas las personas que han participado. Zorionak parte hartu duzuen pertsona guztientzat. Máximo dirigente, productor ejecutivo. Ekoizle ejecutiboak gu ikaslea gara, ekoizpen ikaslea gara, Malagatik gatoz, gustatuko litzaigu horrelako film bat egitea, asko gustatu zait, eta bi galdera bizkor. Lehena, ekoizpen eta zuzendaritzan, askotan, pelikula amerikarretan ekoizleak botere handia du filmaren azken erabakiaren gain. Eta gustatuko litzaike jakitea, ze askatasun izan duen zuzendariak, eta ea filma pixka bat azkenean gelitu den nahi zuen bezala. Eta bigarrena, niretzat, garrantzitsua da, harremanetan zuk uste duzu ondo legoko lera bikotek ideako hau guztera tortzat azkenean ematen demezua dela pixka bat, ez egon kortasuna eta azkenean bat abestearen moldatu bar dugula. Adolfo hemen dugu, eta erantzungo du. Erantzungo dio, berak nola sentitu du berak lana, ekoizpen lana, eta hor dago ere Antonio, Barbara ere bai, aprobetxatuko dugu hemen daudela, lehen galderari erantzuteko eta gero begarrenari. Lehen gogunean Jaimeri esan nion, bera etorri zenean, kontrakorrontean, esatera, film bat zuela eta gustatuko litzaiokela gu hartan egotea eta guk estrenatzea, marrazki bat egin zuen. Hau da, kontatu zidan historia, kontatu zigun guri historioa, marrazki batekin, eta marrazkia ez da filma. Hau da, uste dut marrazki horretatik, hor bazegoen atzera egiteak, eta salida ez zutena, beste historia bat zen. Hau da, historia berbera zen, baina hor
bazeuden ñabardura batzuk, gero hitz eginez joan garenak. Uste dut Manuel, Fernando asko hitz egin dutela Barbararekin, Angelsekin, Antoniorekin, eta Jaime oso errezeptibo aurkitu dugu, oso apala, talentu handikoa, eta zoragarria izan da. Eta gainera noizean behin esaten zenuen buf, eta atzera egiten zuen. Beraz, bai, pasada bat izan da, ekoizpen ikuspegitik, bidaia bat izan da, ibili duguna Jaimerekin, benetan ikasketa magistrala izan da. Zuzendariak publikoarentzat film bat egin nahi duenean, eta beraz, erabat permeablea da, esaten zaizkion gauzen aurrean, filma berea da noski, baina ez da hasierako filma, bai horrela da. Eta bigarren galderari erantzuteko oso garrantzitsua iruditzen zait, niretzat gomendagarria izango litzateke bikoteak filma ikustera joatea, bai noski, eta zenbat eta gazteago, hobe. Ze, uste dut, gustatuko litzaiteke pentsatzea filmak baduela ideia hori, ez? Ikaskuntza bat dagoela maitasunean, eta badirela gauzak edo pertsonak oso erakargarriak izan daitezkenak, itxuraz, esan dezaketenak, erakargarritasun handia, eta gero pertsona hori pentsatzea aldatuko duzula, nire konturatzea ere, behar bada hori ez dela horren beste horrela. Eta pertsonaia hori, helduagoa, eginagoa dagoena, erantzukizun handiagoa duena, erantzulago dena, erakargarritasun handia ere duena. Batez ere bizitza atseginagoa egingo dizulako. Beraz, ikaskuntza hori nolabait aldi erromantiko batetik helduarora iristea da. Etikoagora garrantzitsua iruditzen zaitze, malenkoniatik ere badu zerbait. Esatea, bueno, nik uste dut pertsonaia, Anaren pertsonaia, harreman hausten denean, azken momentuan negarrez dagonean, uste dut ez dagoela negarrez jipoiagatik, eta beraren gatik galdetzen du. Eta non dago, eta zer egingo diete? Ez da hori. Hori alde batera uztea oso zaila da. Baina azken batean, bere kasuan eta kasu askotan beharrezkoa da. Beraz, bai, gustatuko litzaidake jende gaztea joatea, eta bai, bikoteak, noski, eta gustatuko litzaidake ere gogo eta hori egitea eta ikaskuntza hori egitea. Azken galdera. Zoriona, Jaime, filmagatik eta talde osoari ere bai. Eta Trianarekin hasten zara eta lehen abestia, oso ondo azaltzen dizu filmaren edukia zen izango den. Eta betisak irabazte azkeneko minutuan, horrek positiboki jartzen hau, begirada positibo bat ematera bultzatzen hau. Orain ikastetxeetan gazteak daude, neskak, mutilaren zeloak apoiatzen dituzenak frogatzeko maitasuna egon daitekela. Pentsatu duzue inoiz filma gaztei hurbiltzea bikotei ikastetxeetara, behar bada kuaderno didaktikoren bat egitea, eta baita ere Karolinak ere oso esaldi egokiak botatzen ditu ere bai. Karolina, hemen zaudenez, komentatu pixka bat auzi hau. Hau da, Trianaren fan naiz, jarraitzailea naiz, hori hasteko. Bai, uste dut film eta lan guztia, kultura, gazteak erakusten balen badiete maitasunetik eta osasunetik harremanak izaten, gaztei ondo datorkien oski. Berak esan du, nola ikasten duten pertsonaiek eta Anaren pertsonaiak ulertzen du ere non egon nahi duen. Nik 14 urteko aizpa bat dut, eta badut ere beste anai bat nerabe zaroa bizi izan duena, orain 21 urte dituena. Eta kontatzen dit nolako harremanak dituzten, eta bai garrantzitsua da
haiei tresnak ematea, ze askotan ez dituzte tresna hoiek eskura, eta beren erreferenteak kakautza direlako, gaurkoa guk ikasten dugu beti gatozen lekutik. Beraz, erreferente osasuntzu hoien alde noski nago harremanak izan ditzaten. Eta nire aizparekin dudan harremanarekin, benetan guai zen egiten genuen bezala, aitarekin bezala. Hau da, ez da interbentzionista, baina etengabe ezagutzen dute aizpa eta badakite gainera aitortzen dute, berak atxak egin behar dituela eta berak konpondu behar dituela eta hori erakusten dute. Prorroga bat eman digute azken galdera bat egiteko. Oso argi gelditu zaigu nola onartu duen Oriolek bere papera, baina Luis dugu Kim ere bai, arkoa izten dutenak eta gustatuko litzaigu jakitea nola egin duzuen, nola ikusi duzuen zuen rolak eta jendea aipatu dituen arkori. Eta denak oso ondo daude, filma oso ondo dago. Eta mila esker amaieragatik. Pertsonalki gogoratzen naiz Jaime ezagutu nuen eguna, proba egin nuenean. Esan zidan lehenengo gauza, izan zen, gogoratzen naiz etorri zinela Petraren castinga egiteko, orduan etzinen nire etzatoz bat nire pertsonaiarekin, baina etzatoz bat esaten zian hasieran. Etzatoz bat bidatzen norbait diferentea egin genuen proba. Eta gogoratzen naiz Beatriz deitu niola nire ordezkari esan nion, ez da posible, ze ez omen nator bat pertsonaiarekin. Eta handik 3-4 astera dei bat jaso genuen eta azkenean, Jaime Rosalesek erabaki zuen, baiet. Eta behar zuen gauza bakarra zen potoltzea eta irudi zakarragoa izatea. Eta gero lanari dagokionez, atsegin handia izan zen lanarekin lan egitea, atsegin bestekin lan egitea, eta azpimarratzea pertsona horrek ez dizuela pakean uzten inongo momentutan. Eta asko kezkatzen dela aurreko prestakuntza ondo egoteaz, ondo egokitza egoteaz gero eszenan zaudenean ez da din zerbait aske egon. Improvisazio parte handi bat zegoenez, berak asko erregulatzen dizu ze hizkuntza erabiltzen duzun. Berak bazekien nire hizkuntza ez etorkiola ondo pertsonaiari, beraz asko mugatu ninduen zentzu horreten. Galdetzen zidan, zer modu zaude pertsonaiarekin ez, nola zaude? Bakaizki, beto. Ez dakit, oso ondo, ekintza, ulertzen duzen nahi duzun, baina atsegin handia izan da, eta Ana, ez dut askorik esan behar, ze esan dudan guztia, ni bat nator esan dudan guztiarekin atsegin handia izan da berarekin lan egitea, eta gero ere, umeekin, zoragarri daudela filman. Zerbait komentatu nahi dut? Castingaren bitartez, casting oso bitxia izan zen, eta nik egin dudan zintzoenetako bat. Bere aldetik esan nahi dut. Eta enzigutera iritsi ginenean, izan zen lan mota ez ezagun batera horbiltzea, eta horregatik Uriolek esaten duenak eta Kiemek esaten duena improvisaziotik, baina bat izan gabe eta antzekotasunak eta aldeak aurkitu gabe pertsonaiarekin kasu honetan Alesekin. Egia da improvisazioetan batzuetan zugantik ateratzen zenean ematen du zerbait ezaguna dela. Eta Jaimek esaten dizu, ez Alexek ez duke horrela egingo, edo beste modu batean egingo, eta pertsonaia erekiz joan ginen egun horietan. Ana ondoan izatea, asko maite zaituztet, oso jebia izan da, zen niretzat, iritsen zen proiektura Jaimek entxegu egunen esan zian lasai. Alex izango zara, zu izango zara, ze ni oso ordurin nengoan gizon hau miresten dut, bere filmak ikusi ditut, eta proiektuak flipatu egiten ninduen, historiak gustu zitzaidan, miresten nuen zuzendari batekin, eta urduri txamar nengoan, eta santzidan lasai, eta handik aurrera, eskutik aurrera. Eta Ana oso ona denez, eta oso fuertea denez,
pues te ba, da tranquilidad. lasaitasuna ematen dizu ondoan olako emakume bat izateak. Eta lehen esan dugun bezala, harremanei buruz eta Alexek nola azkenean amaitzen duen espazio eta lasaitasuna emanez, Juliak bilatzen duena. Niretzat ere garrantzitsua da gogoeta egitea. Batzuetan zinean harreman toksikoak erromantizatu egiten dira eta askotan gertatzen dira eta film honetan, ostras, nik eskertzen dut asko, ze zuk esaten duzun bezala Anari pasatzen zaio eta joan egiten da. Eta uste dut, eta bada nire amaren esaldi bat, behin esan zidan, garrantzitsuena da zu ondo maitatzea eta ez asko maitatzea. Eta Oskar, erek asko maite du, baina ez dakit nola egin. Eta nik uste dut, politena dela gu ondo maitatzea, ondo laburtu du amaiera, eta filmarekin kontatu nahi genuen eskerrik asko, eta espero dut gu abestea.